Ongi etorriak Zubiarte saiora, euskara izanen da saio honetako ardatza, arlo ezberdinetako pertsonaiekin egoteko aukera izanen dugu, elkarrizketa ezberdinak eginen ditugu euskaldunen mundua hobe ezagutzeko. Sindikatuei iritsi zaie gaurkoan ordua, beraz gaurkoan Lab sindikatura joanen gara, Imanol Karrerarekin izanen gara, bera Nafarroako Lab sindikatuko bozeramailea da. Non hasi zinen euskara ikasten? Ni hasi nintzen euskara ikasten IES Lizarraldean, modelo D, izan ginen lehenengo klasea, eta han ikasi nuen euskara 3 urtetatik 18raino. Zerk animatu zintuen euskara ikastera? Nire gurasoek, nik ez nuen hautatu, ez? Nire gurasoek bidali zidaten euskara ikastera eta harro nago hortaz. Euskara ikastea erreza edo zaila egiten zaiz? Uste dut ez dela erraza eta ez zaila. Uste dut dela jokaera, ez? Baina iruditzen zait momentu hontan zaila, pixka bat. Ikasketen barnean zer egin zaizu errezena? Eta zailena? Niretzat entzumena eta irakurmena. Asko irakurtzen dudalako, baina adibidez ahoskera eta idazmena oso gaizki. Zer errango zenieke euskara ikastea oso zaila iruditzen zaienei? Nik uste dut, nik esango nien, saiatzea. Eta azken finean ikasten duzun lekuan giro ona badago, zu gustora ikasiko duzu. Eta lan eta esfortzua. Zer da euskara zuretzat? Euskara niretzat da nire kultura ez, eta aberastasuna ematen dio uste dut nire bizitzari. Euskaltegia zabiltza ikasten. Zer moduzko esperientzia da? Niretzat oso ona. Pasaden urtean egon nintzen Oiongo euskaltegian eta oso ondo, eta orain momentuz hemen ere bai ondo. Euskara ikasgelatik kanpo erabiltzen alduzu, ze tokitan? Tamales nire gurasoak eta arrebat ez dakit euskeraz, eta nire lagunek batzuk bai eta batzuk ez. Baina gero eta gehiago erabiltzen dugu euskeraz. Euskara solasteko talderik lortzea zaila da? Niretzat bai. Bizi naizen lekuan, Lizarraldean, nire herrian, ez daude talde asko euskeraz hitz egiten dutenak. Baina hemen, bai. Ze momentutan sentitzen zara gustora euskara solasten? Nire giroa ona denean, eta ez didatenean egun osoan zuzentzen, zeren daukat lagun bat oso ondo hitz egiten duela, eta esaten di, ze gaizki hitz egiten duzu, eta egon zara 18 urte euskaraz ikasten, eta esaten di, gero egon naiz 5 urte kanpoan, utzi da zu, ez? Ikasiko dut berriro, uste dut. Non hasi zinen euskara ikasten? Ni hasi nintzen duela 4 urte ikan, eta gero AEK-ko barnetegi batera joan nintzen, eta ja AEK-ara pasan nintzen, eta ja daramatzat 2 urte hemen, eta oso gustora. Zerk animatu zintuen euskara ikastera? Sentitzen nintzen gure kultura parte bat falta zitzaidan, eta horregatik animatu nintzen euskara ikastera. Euskara ikastea erreza edo zaila egiten zaizu? Zaila ez da. Lan egin behar duzu, baina zaila berez ez da. Baina, esfortzua eta lana behar da, hori bai. Ikasketen barnean zer egin zaizu errezena eta zer zailena? Errezena entzumenak eta zailena idazlanak. Zer errango zenieke euskara ikastea oso zaila iruditzen zaienei? Animatzeko, oso ongi pasatuko duelako. Zer da euskara zuretzat? Gure kultura oso parte handi bat eta oso garrantzitsu bat, eta nik uste dut euskararik gabe zerbait falta dugula. Euskaltegian zabiltza ikasten. Zer moduko esperientzia da? Ikaragarria. Hemen egin ditut lagun pilo bat eta oso giro ona dago eta oso gustora nago. Euskara ikasgelatik kanpo erabiltzen alduzu, ze tokitan?
Bai, lagunen artean, eta hemen egin ditugun talde batekin, oso gustora gaude. Euskera solasteko talderik lortzea zaila da? Ez, hemen oso erraza da, oso giro ona dago, eta hemendik kanpo ekintza asko egiten ditugu, eta giro ona sortzen da, eta... Azkena, zen momentutan sentitzen zara gustora euskera solaste? Hori, batez ere lagunen artean, ezta? Guztiok bezala. Non hasi zinen euskara ikasten? Bueno, ni hasi nintzen duela 6 urte hemen AEKan, eta oso gustora nago, bai. Zerk animatu zintuen euskara ikastera? Ez dakit, betidanik ikasi nahi nuen, kriston inbidia pasa nuen jendea entzuten dudanean, euskaraz hitz egiten, eta bai, hori batez ere, bai. Euskara ikastea erreza edo zaila egiten zaiztu? Ez dakit, batzutan zaila egiten zait, baina bueno, ez da inbeste, ez dakit. Ikasketen barnean zer egin zaizu? Errezena eta zer zailena? Niretzat zailena da idazlanak eta entzumenak, eta errezena igual hitz egitea, hauskoa, bai. Zer errango zenieke euskara ikastea oso zaila eruditzen zaienei? Ez dela inzaia. Ez berdina da, eta kitxo. Bai. Zer da euskara zuretzat? Gure hizkuntza, gure sustraia, ez dakit. Bai, gure historia. Euskaltegien zabiltza ikasten. Zer moduzko esperientzia da? Izugarria, oso esperientzia ona, bai, oso ona. Euskara ikasgelatik kanpo erabiltzen alduzu, zer tokitan? Bai, saiatzen naiz, hemen euskaltegiko jendearekin, hori batzutan geratzen gara euskaltegitik kanpoan, eta egiten dugu afaritxoak edo txangoak, denetarik pizka bat, eta saiatzen naiz, igual ez dakit, erostera joaten ba naiz, saiatzen naiz euskaraz, eta bai. Euskera solasteko talderik lortzea zaila da? Ez da inzaia, hori hemen, batez ere hori, euskaltegian, bai. Ze momentutan sentitzen zara gustora euskara solasten? Hori, denok bezala, lagunen artean, bai. Ekin eseriko zara? Ez, mesedez. Eta aktivitate hau bukatzeko, hau bakarrik honi buruzko ariketarik ez dut ekarri. Zuek kontziente izan behar duzu honetaz. Aditz aspektuaren erabileraz. Bai? Batzuetan esaten dugu, bihar joan naiz ez. Edo zurekin esan beharrean, beno, etorriko zaren nirekin afaltzera eta bai joan naiz, gezurra, etzara joan. Orduan ez esan gezurri. Lortzen dira zuek? Aditz aspektuari buruz hitz egiten ari naiz. Batzuetan aspektua modu oker batez erabiltzen dugula. Nirekin etorriko zara afaltzera? Eta batzuek erantzuten dute, bai, zurekin joan naiz, ez dute esaten joango naiz. Eta joan naiz hori gezurra da. Oraindik ez delako nirekin etorri afaltzera. Bai? Segitzen didazue? Bai, baina esaten da. Ez, gaizki dago, horregatik. Badira beste modu batzuk, baita ere modu oker batez erabiltzen duguna aditz aspektua. Bai? Hau adibidez, orainaldi historikoa. Gaztelaniaz nace en Salzburgo en 1756. Eta horren ondorioz, euskaraz Mozart Salzburgen jaiotzen da 1756an. Euskaraz ordea burutua erabiltzea komeni da. Mozart Salzburgen jaio zen 1756an. Bai? Gero, besteak zuek irakurriko dituzue, beste da irakurriko unik. Bale?
Nork irakurri nahi du? Nork hasi nahi du? Irakurri nahi Aspaldian hitza erabiltzen dugunean, aspaldian ez da etortzen, etorri bileretara. Badirudi bigarren joera nagusitzen ari dela. Aspaldian ez da etorri bileretara. Aspaldian ez dut ikusi zure lankidea, beste lanposturen bat lortu duala. Bai, ulertzen dugu? Batzuetan esaten dugu joaz, eta esaten dugu aspaldidanik ez dut zure arreba ikusten. Hori ez da egokia. Hobeto da, esatea asko zobekia da, esatea aspaldian edo aspaldidanik ez dut zure arreba ikusi. Ez dut ikusi. Edo aspalditik enaiz joan zure etxera. Ten edo tzen gabe. Bai? Nik enaiz zure etxera joan, bihar bertan joango naiz. Edo aspaldi ez zaitut ikusi, nun zabiltza ba? Nun sartzen zara? Ados? Eta beste forma bat, irakurriko duzu, Jesus? Ohituragatik edo nominalizaziora jotzen dugu honelako esaldietan. Barkatu zure urtebetetzea ahaztea, baina oso lanpetuta ibili naiz. Esanguratsua da nagusia horrela hitz egitea aurreko aurkezpenean. Esaldi horietan guztietan nominalizazioaren bidez pasatutako ekintza bat adierazi nahi dugu. Horrelakoak hobeki honela idazten baditu. Barkatu zure urtebetetzea ahaztu izana, baina oso lanpetuta ibili naiz. Esanguratsua da nagusiak horrela hitz egin izana aurreko aurkezpenean. Bai? Oda, ekintza bat... Orduan, atzo nire urtebetetxe izan zen, eta zorionik etzen idaten eman. Eta esaten idazue, barkatu, atzo zure urtebetea izan zen, baina barkatu zoriondu ez izana. Eta badukagu beste forma hori erabiltzeko. Horrela hitz egin ezana. Horrela... ez da egit. Atzo Iñakirekin zinera joan nintzen eta barkatu deitu ez izana, baina presaka joan ginen, lanetik atera bezain pronto. Bai, pasatu ba. Hori da, eta avisado, pero... Bai. Ez duzuen horik egingo, seguro. Pasadizoak eta kontaketa historikoak kontatzea, ulertzea eta kontatzea. Ohiko gaiez eta emozio graduak xeheki adierazten dituztenak. Ikastunikatu honetan ikusiko dugu zer diren psikofoniak, zuek azalduko duzue, eta hotxate, ezautzen duzue hotxate? Inoiz entzun duzue hotxate? Hori da, herri madarikatua deitzen dute. Herri abandonatu bat Trebiñon dago. Eta psikofoniak jasotzen dituzte bertan. Bai. Gero, psikofoniak entzuten ditugunean, batzuetan zer entzuten dugu? Soinuak, zaratak, hotxak, zaratotxak. Zarata hitzaren inguruko lexikoa ikusiko dugu. Bai? Zenbait, pixka gramatika sartzeko, zenbait aditz bereziren erabilpena ikusiko dugu, falta, borrokatu, utzi.
irrati novela bat entzungo dugu, Deja Vu, eta bukaera asmatu beharko duzu. Horretan ere, beldurra handia pasako duzu. Elkarrizketak egingo ditugu, orain honetan diktaketa bat egingo dugu, baina ez nola nahikoa. Ez dira izango letrak idaztekoak, baizik eta nik diktatuko dizuet edo, bueno, ikusiko dugu, marrazki bat eta zuek marrazki hori egin behar duzuen. Baina diktatu behar dugu eskuak atzean, ez dugu esan behar esku bialdean, edo ez, esku bialdean, ezkerraldean, eskuak lotuta. Eztabaidatuko dugu, abantailak eta desabantailak, gauza batena, bai? Eta hoxe egingo dugu, honetan. Beno, hasiko gara, begira. Galdeka jarriko zarete, eta hemen agertzen dira, hainbat galdera, bai, eta zuentzat 3 eta 3, oso ongi. 3 jarri. Venga, 5 minututan, edo 6 minututan. Zarata buruan baino da existitzen ziko fonia, zarata edo baina zik izen egiazkoa. Telebistan edo zuzenean irratian baina zuzenean Gainera ez Grabaketa batekin edo grabaketarekin. Baina izanen da hori asmakizun bat, Nola asmakizuna? Zer grabagailu batek entzuten du gu baino, Bai, bueno. Gero descifratu behar dituzu zer entzuten diren hitzak. Kontuz, hemen esaten du kontuz, eta zu entzuten duzu kontuz eta bestea beste gauza, baina, beste batek beste gauza bat ulertzen du. Baina grabaketa ala grabagailua hartzen du zarata hori. Eta bakarri egiten du grabagailua egiten du hartu eta gero guri irakutsi, Ba, noski, gu dezifratzen dugu... Ez du dezifratzen, ala ez du... Gu dezifratu behar dugu entzuten duguna. A ber, zer, entzun. Badirudi izen bat, Maria. Baina zu belardiaz ez duzu entzun ezer. Baina grabaketa, grabagailuan geratzen da zeo zer, ez da? Esaten duzugu, zuzen, ezin dugu zede. Baina grabailuaren bitartez bai. Bai, hori da historia. Baina hori da. Normalean, etxe batean Ospa. Hori gertatzen asko. San Miguelen zulo bat. Bai. Kapilaren barruan. Bai. Den barruan. Eta txikia ezagutzen da. Existitzen duela. Existitzen dela. Bai.
grabaketak harrapatzen dituzte soinu guk ez gara gai entzuteak. Entzuteko gai ez garen ez. Eta makina batek bai jasotzen ditu zaratotxo. Hori, zientifikoki da. Txakurrak entzuten dituzte guk ez dugun entzuten. Entzuten ez ditugun soinu batzuk. Bai, no? Eta segurazki ikusten dituzte gauzak. Entzuteko. Zergatik? Erabiltzen da tramonkulo hori... Bai, grabadorea bat edo ez dakiz ez? Baina ez duzu behar grabadorea. Nola ez? Ez dakit, nik uste dut... Lekuko botean konkretoan entzuten duzun gauzak. Horrela, ezin duzu behar... Baina tramonkulo baten bidez, zuzenean ez duzu entzuten. Jartzen duzu grabadorea bat... Tramonkulo hori, esaten duzuna? Esan duzu, Segovian. Segovian. Palacio de Hielon, pelikula, filma egin zuten. Filma bat grabatu zuten? Bai, pelikula La Colmena de, bueno, Camilo José Ceraren. Bai, La Colmena, pero, a ver, no sé qué de las colmenas, no sé qué de las colmenas. Y pues esta... Esta persona hori entzunaren zentzua oso finua izan ez dut rapatzen. Bakarrik tresna. Beste frekuentziak dira, guk ez dugu entzuten, adibidez, baleak, no? Baleak, infanteak, ebetitzen dituzte, soinu frekuentzia basean eta haien artean komunikatzeko. Eta haien 10 kilometrotan haien entzuten dute beste soinu bat. Eta guk ez dugu batzea. Claro, eta izanen dira grabagailuak oso bereziak. Grabagailuak harrapatzen dituzte. Bai, oso bereziak. Ez da hori seguro. Zer, bai, balearenak eta bai, entzuna... Zaino tercer milenio. Bai, ez dakit. Baina, bueno, telebistako zainoa konpontzeko eta ovniari beste gai bat montatzeko eta giroa jasotzeko. Besterik ez. Edo ere jendea asuntoakin. Baina, nik uste dut bakarrik soinua. soinua, baina nork egiten du soinua, nork. Baina soinua entzuten diren, soinuak, ahotsak, bai, denetan. Eta hori. Baina beti gauza txarrekin lotuta daude. Baina hori psikofonia. Hori gertatzen da, pues... Hilketa edo... Gauan. Gauan. Baina gauan zergatik gauan? Pues gauan. Zailagoa da identifikatuz soinua. Soinuak identifikatu. Zailagoa da. Gauan entzuten duzu. Gauean entzuten duzu gauza asko eta ez dakizu... Baina zergatik gauean, pues hori, pues... Bai, Palacio. Eta zuek zuten loan. Bai, landetxea bezala, bai. Ez, pero, ostras, antxinako, osea, altxaria, bueno, nire gure logela, osea, handira, eta nola da parte hori? Ganbara. Idea ez da agertzen, ez? Baina aten dire.
lehen ama Virginia agertzen orain Orain ere, joaten dira. ovnitxe agertzen. Antzeko batzuk. Eta oso famatu ziren, Espainia osoan. Ez dakit azkenean zer pasatu zen. Baina, inor ez zekien nola agertzen zenan, irudiak eta bueno, ikusi nuen noizbait fotografiak edo telebistan agertzen duen. Horietako aurpegiak, aurpegiak ikusi, azkenean, haiek, koñatuaren laguna, bizi, normalean bizi ziren. Elkartzen bazaren talde batean, Ja dena irekita. Nik pensatzen du, jendea prest dago zerbait entzuteko. Orduan, zu prest zaude zerbait entzuteko, pues, ziurazki entzungo duzu. Baina talde berean, gauza bera entzuten duzu? Ez dakit. Nik ez du sinesten. Inoiz entzun duzu psikofonia. Nik ez, baina bueno, ez dakit, zergatik ez, nik esatzen du zergatik ez dela egia. Batzuk entzun dutenez, sinestun behar dugu edo zerbait badago hor, ez dakit. Baina, burua ireki behar duzu. Burua ireki. Zu ez duzu ikusi tercer milenio edo saio eta hostia del Bax. Nik psikofonia bat entzun nahi duzue? Bai. Otsaten grabatutako psikofonia bat da, Hori da norbait megafono batekin Horrein duda berria. Tokadisko zaintzeko tokadiskos bai. Oso gutxi hitz egiten du, oso xuxurla oso txikia da, eta orduan errepikatzen du. Hau da, grabagailuak errepikatu du behin eta berriz, baina da xuxurla. Bai? Eta makina bat. Beno, ez duzu deus ere esaten Edo aizea eta kolpe bat, ezakit, ate bat. Ez, egoitz fanok hitz egiten du. Eta orduan, egoitz fanok gauza hauetan aditua da, eta, beno, hitz egiten, bueno, hor jartzen du, otsaten grabatutako psikofonia entzuteko parada ere ematen digula. Ikusiko dugu, bale? A ber, hor agertzen da, beno, kale kondaira, zer da kale kondaira? Kale kondaira. Itzoiek erabiltzen ditu, hau da, berak ikertu ditu gauza hauek, jakingura zer da? Kuriosidad. Eta jakinguratsu asko da, bai? Hitz egiten du Juan José Luque bati buruz, gero hitz egiten du Germán de Argumosa bati buruz, eta gero hitz egiten du zerbait gertatu zela Linaresko jauregian. Jakinguratsu zer da? Jakinguratsua kurioso. Beno, Jakin baita ere gure horrengo galdera erantzataldeko kidea dela eta berak lagunduko digu gaurkoan zer den psikofonia bat argitzen. Zer da? Zezere montre da psikofonia bat, entzun bai askotan entzun dugu psikofonia, baina gero benetan egoitz zu baina beto ez dugu inorek esplikatuko psikofonia bat ze demontre den mesedez. Bai, behiratu, jatorri, psike, eta fono zitxereko aploten bai ditu, psike harimazan nahi du, eta fono soinua edo agots. Orduan, harimen soinuak edo harimen agotsak izango lirateke, ez? Kalean ezagutzen diren bezala, zuk grabatzaile bat jartzen duzu martzan,
Eta hasiera baten, grabatzen zaudela, ez da inongo soinurik entzuten, baina gero grabatutakoa entzuterakoan, bots misteriotsu bat edo entzuten dira, ez? Hori izango zen kale mailan psikofonia bat. Bale, osea, hasiera batean zu grabadora jartzen duzu grabatzen, eta ez da ikusten ezer mugitzen denik. Bai, hori kale kondaira edo, kale kondaira kodio, Bai, azkenean printzipioz ezer entzuten ez den tokian, beste dimentsio bateko soinuak edo arrabatzen datza, ez? Hori izango litzateke psikofonia ere, bai? Ikerketa ondo egiten bada, eta teknikoki egiten bada, arazo batzuk apitzen dira, baina bera, jakin guratu izan, Juan José Lukeren Sigma 327 proiektu zientifikoa gomentatzen dut, bale? Proiektu zientifiko serioa. Proiektu horren irizpideak jarraitzen ditugu gure ikerketetan, bale? Eta begira, zan behar da, estatu mailan, Herman de Argumosa jarri zituela psikofoniak, ez guztien esku, ez? Eta bera, Linareseko jauregiko psikofoniak atera zituen, ez dakit gogoratzen dituzuen. Linaresko jauregian on dago? Madrilen dago, bai. Ez, Linaresen ez. Bueno, zan beharra dut, psikofonia gehienak horrek iruzur izan zirela, bale? Bai? Begira, Euskal Herrian, daukagu psikofonia bat, ezin da esan, egia edo bezurrezkoa den, bale? Eso zaila audio hori aztertzea. Nik badakit. Badakit zeren ingurun ari zaren egoiz. Herri madarikatua, bai, esaten duzu, otxate. Bai, madarikatua. Informatua da, Herri honen izena esan da bakarrik, otxate. Osea, zer rollo txarra sortzen den bapaten ambientean, ez da? Fonetika kuriosoa dauka. Nik puntu honetara iritsitatek egia bai eztutuko niztuteke, otxataren inguruan berba egin behar badugu, eta otxatek daukan konnotazio guztia guk akabo dakien ekarreniko badugu, musikaldetzeko mesedez. Baina, hau betzeko espresatuta. Orain presatu behar dugu, ze hau girotu egin behar dago. Otxateren inguruan Euskal Herrian asko hitz egin delako, egoitz, zu bertan egon da zara? Bai, gu bostatik daukar ikerketak egiten otxatera. Ikerketak edo juerga? Bueno, biak. Bide batez, ez da? Juerga ikerketa, termina batu behar. Eta ze ikerketa mota egin dituzue otxaten, ze gauz asko kontatu dira, otxateren inguruan, eta egia da bereziki psikofoniei lotutako leku bat dela otxate, ez da? Bai, batez ere psikofonia oso famatu bat entzun zen, ez? Eta guk psikofonia grabatzen eta zaiatu ginen, baina ez genuen ez harrapatu. Eta metodo zientifikoa eraldi genuen. Eta egia zan, metodoa oso nada, gero azterketak egiteko baliodurako, baina ez genuen ez harrapatu. Baina hori bai, otxate oso psikofonia famatu bat atera zen, ez taberatu. Ikerra Espainiarrek diote Pandora esaten duela, baina guk ikatzaile euskaldunek diogu Kanpora esaten duela, ez asko zele zentsu gehiago. Esaten duela ahots misteriotsu batek. Bai, hori da. Eta bakoitzak interpretatu behar du, ez... Baina kontua zein da, egoitz, behin batean horre otxaten psikofonia bat grabatu zela, eta psikofonia horretan entzuten dena batzuk esaten dute Pandora dela da beste batzuk Kanpora. Bai, psikofonia horren inguruan, bai, otxateren historia, beste programa oso batetan hitxegin altzako genuke. Badago grabaziorik psikofonia horrena? Bai, Kanpora psikofonia da, bai, uste dut dago kaula, ez? Eta guk entzun genezake akabo bakean? Bai. Aber esan esaten duen, akabero kondo entzun. Pandora edo Kanpora, otxaten, aiba. Horre irutan entzun dugu, justu bukaeran, ume txiki bat edo eskatu bat. Kanpora, esaten duela. Nori esaten dira gurutz? Nik uste du dezakit, euskalduna zitxein ez zuten. Bai, Bailarri nintzei, Itzik gabe gelditu zarete, seguru. Bai. Bai? Labor bilduko zen iraketez esan duen fano horrek, egoiz fano. Argi entzutea. Baina beno, gutxi gora bera, esan duen. Así que, arimaren soinua. Arimaren soinua dela, bai? Oda, arimak entzuten... Arimak emititzen duten soinuak. Arimek dituzten soinuak. Zer Julio? Eta zer gehiago esaten duen? Edo. Bai, ikerketa serioa egin duela. Eta orduan gehiago sakondu nahi baldin baduzue gai honetan, Juan José Lukeren lan horretara jo behar duzue.
Ulertu duzue? Bai. Ez idazko den zaintzatzeko behar dute... Trabaio bat. UNESCO jauregiari buruz. Esaten du. Iruzurrak zirela. Bai. Dugu berriro, bale? Belarriak iazedez. Belarriak garbitu dituzu gaur izan? Azien, gailu bat, behar dugu. Venga, tira. Argituko dugu gainera Egoitz Fanoke ez misterio ikerketa taldeko kidea dela. Eta berak lagunduko digu gaurkoan zer den psikofonia bat argitzen. Zer da? Zezere motrata psikofonia bat, egon bai askotan entzun dugu psikofonia, baina gero benetan Egoitz zu baina beto ez digu inorak esplikatuko psikofonia bat ze demontre den, mesedez. Bai, biratu, jatorri, psike, eta fono zitzerekoak duten bai ditugu, psike harimatan nahi dugu, eta fono soinua edo agots. Orduan, harimen soinuak edo harimen agotsak izango liratek, ez? Kalean ezagutzen diren bezala, zu grabatzaile bat jartzen duzu martan, eta hasiera baten, grabatzen zaudela, ez da inongo zenbiurik entzuten. Baina gero grabatutakoan, entzuterakoan, agots misteriotsu batzuk edo entzuten dira, ez? Hori izango zen kale mailan psikofonia bat. Bale, osea, hasiera batean zu grabadora jartzen duzu grabatzen, eta ez da ikusten ezer mugitzen denik. Bai, hori kale kondaira edo, kale kondaira hori dio. Bai, azkenean printzipioz ezer entzuten ezen tokian, beste dimentsio bateko soinuak edo arrabatzean datza, ez? Hori izango litzateke psikofonia ere, bai? Ikerketa ondo egiten bada, eta teknikoki egiten bada, arazo batzuk aurkitzen dira, baina bera, jakin mudatu ezat, Juan José Lukeren Sigma 3 proiektu zientifikoa gomentatzen dut, bale? Proiektu zientifiko serioa. Proiektu horren irizpideak jarraitzen ditugu gure ikerketetan, bale? Eta begira, azan behar da, estatu mailan, Germania Rumosak jarri zituela psikofoniak ez guztien esku, ez? Eta Linarezko jauregiko psikofonia aldera zituen, ez dakitu gogoratzen dituzuen. Linarezko jauregia non dago? Madrilen dago bai. Ez, Linarezen ez. Bueno, zan behar dut, psikofonia gehienak horrek ziruzur izan zirela, bale? Baina, mira, Euskal Herrian, badautagu psikofonia bat, ezin gaztan egia edo ez urezkoa den, bale? Ez osaia da audio hori aztertzea. Nik badakitz. Badakitz zeren ingurun hori zaren egoro. Herri madarikatua bai, ezatzen duzu otxate. Bai, madarikatua. Oso famatua da, Herri honen izena esan da bakarrik otxate. Osea, zer roido txarra sortzen den baten ambientean ez da? Horretika kuriosoa dauka. Nik puntu honetara iritsitate geria bai eskatuko niztuteke, otxataren inguruan berba egin behar badugu, eta otxatek daukan konnotazio guztia guk akabo dakire ekarriko badugu, musika aldatzeko mesedez. Orain presatu behar dugu, hau girotu egin behar dago. Otxataren inguruan Euskal Herrian asko hitz egin delako, Egoitz, zu bertan egon da zara? Bai, gu bost aldiz joan ikerketak egiten otxatera. Ikerketak edo juega? Bueno, biak. Bide batez, ez da? Juarga ikerketa termina, batu barko dute. Eta ze ikerketa mota egin dituzue otxaten, ze gauza asko kontatu dira, otxateren inguruan, eta egia da bereziki psikofoniei lotutako lekua dela otxatez, da? Bai, batez ere psikofonia oso famatu bat entzun zen, ez? Eta gu psikofonia grabatzen eta zaiatu ginen, baina ez genuen ez errapatu. Eta metodo zientifiko hau erabili genuen. Eta egia zan, metodo hau oso nada, gero azterketak egiteko balio duelako, baina ez genuen ez errapatu. Baina hori bai, otxate oso psikofoni famatu bat atera zen, ez? Eta beratu, ikerra Espainiarrek diote, Pandora esaten duela. Baina guk ikatzaile euskaldunek diogu, Kanpora esaten duela, ez asko zer ez entzu gehiago. Esaten duela, ahots misteriotsu batek. Bai, hori da. Eta bakoitzak interpretatu dugu, ez... Baina kontua zen da, Egoitz, behin batean hor otxaten psikofonia bat grabatu zela, eta psikofonia horretan entzuten dena batzuk esaten dute Pandora dela da beste batzuk Kanpora. Bai, psikofonia horren inguruan, bai, otxateren historia, beste programa oso batela hitz egin altzako benuke. Badago grabaziorik psikofonia horrena? Bai, Kanpora psikofonia bai, uste dago kaula, ez? Eta guk entzun genezaki akabo batean? Bai. A ber, zer ez duen, akabero kondo entzun. Pandora edo Kanpora, otxaten, ahi ba. Horrirutan entzun dugu, justu bukaeran, ume txiki bat dela. Bai. Kanpora esaten duela. Nori esaten dira Egoitz, Kanpora? Nik uste dut ezakit, euskalduna bitxeiten ez zuten. Bai, Bai, ez motzei, Ez dakit. Ulertu dugu?
Baina badirudi iruzur galanta dela, hor gertatu zena. Hori izan du. Ez daki zergatik, baina... Germán de Argumosa beste ikerlari bazen eta psikofonia guztiak argitara eman zituen. Bera izan zen, psikofonia asko jaso zituena, eta gero, jendeari banatu edo, erreztasunak eman zituen jendeak entzun zitzan psikofonia horiek. Horregatik gero, ikerketa gehiago egin ahal izan dituzte. Zenuten psikofonia horretan? Pandora ala kanpora? Pandora, ez da kanpora, ez da... Eta gaurkoan Iruñeko auzo baten ere jarraitzen dugu, baina egoitza baten barruan gaude, hementxe dugu Lab sindikatuko bozeramailea, Imanol Carrera. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Familia esker egoitza honetara gonbidatzagatik. Zuei. Konta iguzu pixka bat nun gauden, zehazkitze gelatan jarri gaituzun, eta pixka bat azaldu iguzu zein den zuen eginkizuna. Nik uste mundu guztiak ezagutuko duela Lab sindikatua, baina baten batek ez bali badaki. Bai, gainera, egoitza hau nahiko ezaguna da, ikusten duzuen moduan kriston giroa dagolako eta beti langile pilo bat ibiltzen direlako hemendik. Laben egoitza da, Iruñan dagoena, justo Arga ondoan dugu egoitza, da kriston lekua, eta, esan duan moduan, hemendik egiten dugu lan beti langilon ikuspuntutik eta langilon defentsan. Zema daramazu bozeramaile lanetan? Lab sindikatuan uste ja denbora daramazula, ez? Baina bozeramaile lanetan ez daramazu hainbeste denbora. Bai, justo lan honetan oso berria, hasi berria gainera. Kongresua ospatu genuen maiatzan, Labeko kongresua, eta hor egin genuen kargo batzuen aldaketa. Sindikatu berria esan dezakegu dugula egun, eta nik hartu nuen Nafarroako bozeramailearen ardura. Eta naiz eta sindikatuan 3 urte eman, hilabete batzuk bakarrik eman ditut ardura berri honetan. Eta zer moduz daramazu ardura berri hau? Oso ondo, oso gustora, ilusioarekin, inoiz ez nuen pentsatzen halako ardura batean egon behar nintzenik, baina gustora, ilusioarekin pozik eta ere oso lanpetuta, hori onartu behar da. Oso, egia esan horrelako ardurek ez beti eskatzen dute lan karga handiagoa, ezta? Bai, pizka bat gehiago eskatzen dute, baina egia da sindikatu honetan denok motxila handia eramaten dugu, denok lanaz gainezka gaude, eta alde horretatik igualak gara. Saio honetan komentatu genizun bezala lanbidea eta euskara eta norberaren esperientza pertsonala pixka lantzen ditugu. Konta eguzu noiz ikasi zenuen euskaraz, nun, norekin, zergatik erabaki zenuen euskara ikasi behar hori, zeren gainera uste dut zure kasua beste batzuekin alderatuz ezberdina dela gainera. Uste dut ikusten ari garela pixka denetarik saio hauetan. Bai, nik esan behar dut euskaldun berria naizela, ni antxoingoa naiz eta eskolan sartu nintzenean bakarrik zegoen eredua zen gaztelaniazko eredua, ez? Orduan nire ikasketa guztiak bai eskolan eta gero institutoan, Txantrean, Irubide institutoan gaztelaniaz egin ditut. Unibertsitate garaian ikusi nuen euskara behar nuela, bai herriko giroa euskalduna zelako, lagun batzuekin ere giro euskalduna, eta ikusten nuelako hori nafartarra izan da gure hizkuntza euskara zela. Orduan erabaki nuen euskaltegira joatea, Salvador euskaltegian, Aekako euskaltegian Antxoinen, eman nituen 2 urte, eta gero PSNek alkateak euskaltegia iztea erabaki zuen, eta joan nintzen Arturo Kampion euskaltegira Iruñera. Egia da, euskaltegi batzuetan ibili naizela, urte prozesu luzea izan dela esan dezakegu, 7 urtekoa, gero egon naiz hori Donibanen eta Zubiarten, Irrintzi euskaltegian eta Zubiarten,
eta oso ondo, ez? Baina, bueno, ikusten nuela zen, ja euskara banekiela, baina kalean ez nuen erabiltzen, ez? Ikusten nuen, hemen Nafarroan zaila zela gainera Iruñerrian batzutan euskaraz bizitzea, eta erabaki nuen Gernikako foruko barnetegira joatea, Gernika ondoan dagoen barnetegira, eta hasieratik joan nintzen hilabete baterako, eta azkenean 5 hilabete eman nituen, eta hori bai izan zela oso salto kualitatibo bat, ez? Azkenean konfiantza hartu nuen, jendearekin euskara hutsez egiten genuen, eta esan dezakegu euskalduna etorri nintzela berri izan txoinera. Zenbat urte eman dituzu gutxo gara bera euskararen ikasketa prozesuan? Hori, nik uste dut prozesu osoa 7 urteko prozesu bat izan dela. Nik uste dut nahiko luzea, baina beti esan den moduan gogorra da euskara ikasteaz, azkenean gauetan joaten zara euskaltegira, jendea dago etxean nafaltzen eta zu euskara ikasten, baina oso prozesu polita. Jende pilo bat ezagutzen duzu, harreman pilo bat egiten duzu, eta hori oso garrantzitsua da. Eta niretzat, zen flipantea hori, ez? Ni normal nik uste dut inoiz ez dudala euskaraz hitz egingo kalean, jendeak hitz egiten duen moduan. Eta gero ikusten duzunean euskalduna zarela eta erabiltzen duzula, hori da emozioa, emozio ikaragarria. Beraz, 7 urte horietan euskara ikastea zain ere gauza pila bat, ez? Ikasi zenituen ikasketa prozesu horren barruan. Bai, beti izaten da parrandak egiten dituzula, hori egia da, horrela da, baina gero, adibidez hori, aukera izan dut Urdaibai eta Bizkaia ezagutzeko foruko barnetegian nengoenean, eta hori, azkenean ezagutzen duzu ere kultura, bertsolaritza, ezagutzen dituzu... Lehenago ezagutzen ezin zenituen gauza batzuk, ez? Hori da, eta hori da oso polita. Oso, aipatu duzu erabileraren kontua, eta zure burua ez zenuela kokatzen erabilera horretan, gaur egun erabiltzen duzu euskara duela urte batzuk pentsatzen zenuena baina askoz ere gehiago? Bai, orain esan dezaket nire bizitza euskaraz egiten dudala, ez? Lagunekin harremanak euskaldunak deitut, gero lanean hemen giro euskalduna da eta gure lan harremanak euskaraz dira, eta gero ere flipatzen ari naiz, egun naizelako, hori Nafarroako bozeramailea, eta hori elebidunez egiten dut, euskaraz eta gaztelaniaz, orduan ez nuen kokatzen, inondik inora nire burua edabideen aurrean euskaraz hitz egiten. Nola lortu duzu guztia? Hori nik uste dut dela ilusioa, ez? Azkenean batzuek esaten dute euskara inposatzen dutela eta ez da horrela, ez? Azkenean batzuk, hasieratik euskara ezagutu ez dugunok, ikusten duzu gero euskara ilusioarekin. Behar duzun zerbait da, ilusioarekin hartzen duzu eta hori da dena, ez? Gogoa izatea, niretzat da ezinbestekoa. Zer esango zenieke zuke adibidez, 3 urtetatik edo betianik euskara ikasteko eta erabiltzeko aukera izan dutenek ez dutenean erabiltzen, ez? Zeren hori gaur egun ere gertatzen da. Niretzat frustrantea da eta lagun batzuekin gertatzen zait, eta niretzat hori onartezina da. Ni jendeari esaten diot, niretzat izan da kriston ahalegina euskara ikastea, denbora asko sartu dut, dirua ere, diru laguntzak ez daudelako, eta ikustea, zuk badakizula eta ez duzula erabiltzen, mina egiten dit, ez? Eta batzutan, dela txip aldaketa, jendeari esaten diot hori dela txip aldaketa, euskaraz egin eta listo. Lanbidei dagokioen, ez zertan aritu zara, ezakitzeu zer gehiagotan aritu zaren sindikatuan hasi aurretik? Bai, hori pixka bitxia da, baina lan egin dut zezen plazan, Garbitzen, orduan hori da kriston lanaz, hori dena geratzen da oso zikin, eta hori Garbitzen egon naiz, ere lantoki batean, TRV Eguesen egon naiz lanean, eta gero Traperos de Mausen ere egon naiz. Eta egia da... Oso errealitate ezberdinak, ez? Bai, oso ezberdinak. Egia da hori izan dira gazte aroan aurkitu ditudan lanak,
batzuk prekarioak eta hori, ez zegoen lan asko eta bilatzen zenuen eta aurkitzen zenuena, hartzen zen. Euskara erabiltzeko aukerarik izan duzu, adibidez ezen plazan? Ez, egia esateko ez dut inolako aukerarik hor lanean euskara erabiltzeko eta bakarrik izan da hori laben sartu nahi zenean, baia izan dudala aukera, baina hori ikusten duguna hemen realitatea dela hori, ez? Euskara oso urrun dago lan mundutik eta gure ardura da ere euskara hurbiltzea lan mundura. Kontzientziazio handiago hartu duzu adibidez sindikatuan zaudenetik, aipatzen duzun horri begira euskara, lanbidea, ez? Segun eta ze sektoretan egia esan ez da batere erresa euskararen erabilera praktikan jartzea. Ez da batere erraza, ni gainera anekdota moduan pasaden astean gertatu zitzaidanan Nafarlanzaren, geunden bileran zen, UGT, komisiones eta bar, eta zenek esaten zuen oso gaizki ikusten zuela gobernutik aurrikusten ziren diru laguntzak langabetuak ere euskara ikasi ahal izateko, ez? Garrantzitsua da euskara gero lan munduaren ere sartzeko eta beraiek ikusten zuten oso gaizki. Orduan, halako abidekin ikusten duzu hori ez dela erreala, no? Eta kriston lana egin behar dugula hori euskara lan mundura eramateko eta ni alde horretatik oso kontzientziatuta nago. Nik uste dut hori euskaraz bizitzeko eremu guztietan izan behar dugu aukera mintzatzeko eta lan mundua ezinbestekoa da, 8 ordu gaude lanean egunero. Uste duzu egin euskara politizatu egia dagoela, azkeneko urte guzti hauetan gertatu denagatik? Bai, nik uste dut... Eta gaur egun gertatzen denagatik. Hori da, objetiboki esan dezakegu politizatu dela, baina nik uste dut politizazio horretan daudela besteek, ez? Adibidez, UGT-tik esaten zigutena zen guk garrantzia ematen genionez euskarari, horren ondorioz diru laguntza jarri behar ziren. Eta hori da oso kafkiano eta da oso ezin da ulertu. Euskara da gure hizkuntza, Nafarroako hizkuntza, eta horregatik ikasi nahi dugu. Eta gaude euskaldunok batzuk bide horretatik. Orduan, justo nik esaten nion, nik kontrakoa. Niri inork ez dit inposatu euskara ikastea, alrebez. Oztopoak izan ditut euskara ikasteko, bai nire eskola ezelako euskalduna, nire institutua ez da ere. Orduan, nik uste dut bilatu dela beste aldetik politizazio hori, ez? Baina nik uste dut egun gizartea heldua dela ja eta jendea ja ez dagoela aintzinako parametroetan eta zorionez, hori, ja nire Antxoengo eskola euskalduna da, bakarrik D eredua eta horrek esan nahi du benetan jendeak eskatzen duela normaltasunez euskara. Esan dezakegu agian batzuetan ez dakite, gizartea, politikariak, baino askoz ere aurreratuago gaudela, ez? Adibidez, Katalunia kasu. Hori esan behar dugu beti, gizartea... Politikariak, legeak edo ez dakit. Beti beraiek daude atzetik, eta nik uste dut gu gainera gure ariketa da, guk erakustea, benetan heldua garela, eta gauza batzuk gainditutak daudela, eta hori, atzean daudenak ulertu behar dutela guk eskatzen duguna. Eta azkenean hori denborak arrazoia ematen dugu, adibidez Antxoenen ikusi dugun moduan. Oraintxe bertan, zenolako garrantzia du euskarak lab sindikatuarentzat? Barrutik ezagutzen duzunez? Osoa baditugu bi kanpaina, lan eus deitzen dioguna, eta da hori lehen aipatu duena, badago dinamika bat lan mundua euskaratzeko, eta Sindieus, da barnera begira ea nola lantzen dugu gure harremanak euskaldunak izatea. Ia liberatu gehienok eta hemen gauden guztiok euskaldunak gara, baina gero batzutan hori ez ditugu harreman guztiak euskaraz egiten. Orduan, ditugu iniziatiba batzuk euskaraz aritzeko. Adibidez, batzuen artean egin ditugu kontratu moduko batzuk, guk testuak euskaraz pasatzeko besteari eta besteak horren ordez zurekin hartzen dituen pote guztiak euskaraz egiten ditu, eta halako kontratuekin lortzen duguna da guztion artean euskaraz egitea. Zer esango zenieke adibidez, askotan Nafarroa mailan oso zabaldua den ideia da inposaketa bat
egin behar dela euskararekin, agian jende asko diskriminazio positibo horren barruan ez dakite euskara jakitagatik lanpostu bat lortzen dute, gainontzeko guztiak kanpo gelditzen dira, zer esango zenuke horren inguruan? Hori, maitasun osoz eta ilusioarekin euskara ikasi behar dutela. Ikusi behar dute betaurrekoak aldatu behar ditugu. Zorionez Nafarroa kolore ezberdinetako herrialde bat da, eta hori da jendeak ikusi behar dena. Ni gainera justo sentsazio kontrakoa izan dut. Ni euskara ikasteko oztopo guztiak ikusi ditut. Orduan jende hori ikusi behar da euskara den moduan hizkuntza bat, gure hizkuntza, denon hizkuntza, nahi duena ikasiko du, nahi ez duenak ez du ikasiko. Eta hori da, eta gainera nik uste dut ados gaudela, ikasi ditugun hizkuntz guztiak ikasi behar ditugula, gero erabiltzeko, eta hori da ere aliziente bat bizitzan, eta hori, hartu behar dutela gogoekin eta ilusioa, eta inork ez diola esango zer egin behar dutela. Aipatu duzu lehenago, diru asko gastatu duzule euskararen ikasketan, ordu asko, euskararen ikasketa prozesu horretan eman duen mundu guztiak bezala, orain aurrera pauso desente ematen ari dira, adibidez Iruñerriko udalerri askotan, euskara zerbitzuak diru laguntzak ematen dituelako. Beste herrialde batzuetan hau oso ohikoa da, esan nahi duzu Inglaterrara joaten baldin bazara, ingelera ikasteko doako klaseak izaten dituzu, kasu honetan hemen ez da hala gertatzen, uste duzu adibidez horrelako irtenbide bat ere ematen alzaiola hizkuntza ikasteko. Badakigu mundu guztiak ez dituela baliabide ekonomikoak euskara ikasteko orduan. Baliabide ekonomikoa oso garrantzitsua da, eta egun hori bada dirua euskaltegi batera joaten zarenean matrikulazioa berez dirua kostatzen du. Orduan hori lagundu behar dugu euskara bultzatzeko. Nik uste dut gobernu aldaketarekin hori eman dela, alde horretatik demokratizazio bat egon dela, gobernutik euskararekiko jarrera erabat ezberdina da, eta hori garrantzitsua da hori nahi duzunean egiteko. Eta oso garrantzitsua da inor etxean ez geratzea dirurik ez duelako. Nik ere onartu behar dut diru laguntza jaso dudala, hori bai. Eta nik uste dut dela ezinbestekoa, batzutan hori gazteak gara, eta hori ez dugu lanik, ez dirurik, hori ezinbestekoa da. Egun hauetan protagonista nagusi Katalunia dugunez, badakigu batzuetan beste batzuei begiratzea ongi ala gaizki, segun eta nork begiratzen duen, baina egia da adibidez hizkuntza aldetik batzuetan askoz ere aurreratuagoak daudela Katalunian, ia mundu guztiak gutxienez aukera duelako ikasteko, eta ez dakit ikusten duzu adibidez beraiek bizitzen duten errealitate horretatik oso urruti gaudela hemen Euskal Herrian. Euskal Herria barruan ere baditugu nahiko realitate desberdinak, baina bueno. Nik uste du gainera egun Katalunia da gure paradisua edo gure eredua, hizkuntza aldetik, eta egun hauetan gertatzen ari dena aintzat hartuta. Nik uste dut hori erreferentzia bat izan behar dela, beti ereduetatik zerbait atera behar duzu eta ikasi, baina ere ikusi behar den moduan, gu gure realitatea dugu, eta nik uste dut ondo goazela benetan, eta askotan galtzen dugu ilusioa, zerbaitu hauek nola dauden, eta txalotu behar dugu beraiek egin duten lan guztia, baina gu gure egiten ari gara eta ondo, eta nik uste dut gainera baliogarria izan behar dela ilusio horrekin ikusteko dez. Gu eredu horretara helduko gara fijo, eta jartzen nizun adibidea, Antxuengo eskola bakarrik gaztelaniaz zen, eta egun de eredua dago, ez inposaketa bat egon delako, baizik eta kriston demanda egon delako jendearen aldetik, herri erabat aldatu da, herri euskaldun batean gaudela esan dezakegu, ez erabat, baina jende euskalduna eta hiro euskalduna dago, eta hori da gure realitatea. Pentsazina zena lortu dugu, eta nik uste dut ondo goazela eta lortu dugu. Ongi etorkizunari begira, nola ikusten duzu euskararen egoera?
Ba hori, nik oso baikorra naiz normalan, ni beste anekdota bat jartzeko flipatu egin nuen, ba hori, bagenuen bilera bat Laparra konsejeroarekin, eta sartu ginen Nafarroako jauregian, eta langile guztiak hitz egiten ziguten euskaraz. Eta ni horrekin flipatzen nuen, guztian, sartu gara Nafarroako egoitzara eta denek badakite euskaraz. Niretzat hori zen pentsa ezina, no? Eta badaude adibide batzuk non, ikusten duzu benetan zerbait aldatu dugula Nafarroan, zerbait aldatzen ari garela, mugimendu euskaltzalea ikaragarria da Nafarroan eta hori balioan jarri behar dugu. Eta nik baikorra izan behar naiz, nik uste dut. Ez da inor beldurtu, ez da? Hemen euskara dakigun guztiok gaztelera ere badakigu. Hori da. Beraz ez da inor ezer ulertu gabe geldituko. Ez, hori inoiz ez. Oso, mi Manolo, zorionak lortu duzun guztiagatik. Mila esker. Ongi izan eta nahi duzun arte. Mila esker. Eskerrik asko Zubiarte saioan gurekin izateagatik, mila esker, ongi izan eta beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.